Gineza berriak datoz helburu zarrei jarraitzeko. Merke lapidazioak ez da inoronik irtengo. Azalera irtetea zama honekin, lanek ezadenez. Itxasoan guztiok ondoa jo arte, atsedenik ez. Denean daude urpekontziak, gure joana zelatatzen. Leku segururik jada ez dago hemen. Kartoizko kaiola bustiak burua ulauei eusteko. Itxaropen ondo neurtu bat taupadek lasai jarraitzeko. Azalera irtetea zama honekin, lanek ezadenez. Itxasoan guztiok ondoa jo arte, atsedenik ez. Denean daude urpekontziak, gure joana zelatatzen. Leku segururik jada ez dago hemen. Denean daude urpekontziak, gure joana zelatatzen. Leku segururik jada ez dago hemen. Sorgin eiza berriak datoz